gaurko bigarren platera, gozo kontuak, ez da? Bai, Hori da, postre bat egingo duzu. pudin de manzana. Hori da, zagarraren budina. Bai, Osagaiak izango dizkizue. Esne gaina, azukrea, golden zagarra, arrautzak eta marrubiak. Hasiera. bueno, lehenengo hasiko da, zagarrak eminguz egozten. Bai, Vale, bordune bizun artien, bai. zurituko zagarra. Hau zuretzako, Vale, eta niretzako, gustokoa, hoxe. Budina ere urtean, ia urte guztian edukiko duzu postre hau, ezta? bai. Zagarrakin, bai. Bueno, batzutan deskantzu apurtzu edo motetzet, ze... Bai, izan dezu baita ere, ikusteko nola, bezeroak nola reakzionatzen duen, ezta? Gogoratzen dira, no ez? A ber, eska asko kamizetun du postriek, igual egin kendu, pues tarta de chocolate. Bai. Eta hola onda temporada bat, pues con tarta de chocolate, edo zer. Kastana, torrela, aukera Bai, asko. bai, Zagarrana bestera bate egin da, bai. tartan egin da. En vez de desberdinean. hori, en vez de zera, igual batzudan tarti zagarrana, Mhm. bueno, gero neska deketaz postrik, dekore eta inken doztizena, nik einken dotez, presteten dotez, beha gero eurek enplateu eta neska egiten doztiez. Mhm. Deket neua zen neska bat, bueno, urte pilo bat ba, Bai, Rosana, Rosana gorantzek eman dizkuzu. bai, además da, nire, zera deko, Rosana Olea. Zuek ekipo garanta zaude bestela, lanian, eh? Bai, bueno, deku Hamar bat gentie, etorrela, doazen agua surtiek, biharrien. Da orduen baia, más o menos ekipo apurtxu eten jideku. Egin Bai. Bueno, oien Hori da. hemen karameloa, zerin Zantzako, moldien botateko. moldien botatzeko. Bai. Hemen ura bakarrikan ipini dugu. Bai, Zen izu, ure. tapatzia azkarro gozteko? Bai, Bai, tapatengo da. Hori da. Tapakin. Hala, tapazitu negoziko da, eh? bale. Eta oin niri mongo Zuri haure martxen ipini dugu. Bai, kolora hartzeko. Hori da, bai. Marrubilak ez dakik ze zapore izango dute, baina itxuraz polipolitak. Bai, eta hemen iminguz ja, Arrautzak naztu, ezta? arrutzak, Itxura bera mondo honentzako lau bat arrautz ondo, ezta? bai, Bai. bai. Razilloz bezala hemen 8 bat arraz, ezta? 8 bat. Erreseño? Bai. Bueno, Hortxe, gutxura bera. Hore, gitxia. konfientzazko bezero harin bada zatila pixka eta ondillo, eta holako gauzak, ezta? Bai. Holako gauzak inbitu, zuek tartian. Zauna danian. Ezun edanin da, hori ez Hombre, da? pixkat, bai. Eta oneri Arrautza, botakotzeko arrautza Bai. Tateako izut eta parilla bat, azukera. pixkat nazteko. Lau Bai. koiakada hola, Mhm. hasi, hola. Bai. Eta ingo, hau apurtu, Bai. ja está, ja kolori hartzen. Tu kolore hori polita hartu du, eh? Bai. Listo? Ja. Karameluare Bai, momento sustatzen batetik gero bestea hartzen du. Lar hartzen Bai. dugu eta gero ez da Hori da, gelditzen moldean politxo. Bidatanian zabaldu, Bai, hau berehala gor-gorrin da gelditzen da, ezta? bale. Eta de mientras zengu hau... Turmisa. Turmisagaz? Vale. Prest? Hori, zeuk egingo duzu? Vale. Bai. Eman momentu, lasai. Ikusi egun, aste guzti honetan zenbat platare egin ditugun, guztira 10 plater izan dira, zein baino hobiak, eta nahi izan ezkeo, interneten nahieran dauzkazue, berriz ikusi nahi izan ezkeo. Eta porratu eta beak eginak nahi barin badituzue, badakizue morga herrira jun, katxi jatetxea eta ostatuagatik galdetu, tantxen birian, kamikuan bertan dakazue. Katxi izen handiakin, eta atzian, ostatu da, behatzi logelakin, ezta? Bai. Berri ja, 10 urte, baina 10 urte zer ez da. Jatetxeak ditu 100 piko urte, 10 urte ostatuak, gutxi. Gutxi. Hori da, proporzio horretan, bai.
Bueno, ja hau, enjeku ja egozike. Vale. Baize gero bertan laban be, Bai. egon bideu, como ordu erdi bideu. Ni lagunduko zutau, kentzeko ura, ez da? Vale. Honen ura ere goxu izango da, gero bazoka bat hartzeko, Ez? Bueno, bai, azukara barit haue, Bueno, baina gero irakien da zukria bota eta listo. Vale, be bai. Txarra ez, beha. Ez. Infusio bat bezala iteko. Ba, hori ba. Hori da. Infusioa, ez? Bueno, nik momentuz atzea. Bai. Nazteko indana. Arrautza. Eta be guztia zagarra, bai. Bai. Hoxe, Eta zati horrela, natie. Zati handiekin. Gainetik ez ne gaina. Holaxe. Naztu guztia. Bueno, oin ja naztengu, dono, ondo. Eta moldera sartu, eta sartungu laban. Bai. Bota bildurri gabe. Bai, beha. Loitu barik. Bai, ez ekin du gabe. Eskaz gaina. Gu egin du loitu eta geu garbitu bihar gero. Hori da. Ez da? Bai, arrazozu. Hau batzea. Bai. Eta labia zenba gradutan? Nik Eunde berrogeta mar. Hori da, bai, gutxi gura bera hola da. Bai. Eta nik 30 minutu berrogei. Vale. Hori, 30 minutua begiratuko du nola dago, no? Bai, ni pentsa 30 Bai, bai, ireki dezu bezez labia? Bai. Indarrekin, listo. Hola. Kontuz hartu. Hola, xe. Horrela, zuk esan da bezala, 140 gradutan. Bai. Momentuz, ordu erdi, 35 minutu. Bai. Hortxe. Botako tzuko azukera probet. Kasu honetan ez digu utziko karamelo egiten. Ez. Bakarri da... Urakin, hori, goxo. Bai. Bai, gozo. Gelatina batero intzen da muduen. Dotore egin dugu gaur platera. Gero Bai. argazki gaur bertan gelditzen da. Amaz ba... Bai, Bai, beti telebistan. motetzo kolore bat, diferenti ez da. Listo, nik uste karamelo nahi hartzen edala bere Vale. puntua, Ba, on ja, botaku ze, ja. Marroiak. Bai. Honekaz niko esengo da batentzako. Bai. Elango mingu sola. Eta gero buelta amongotzeko. Bai. Apurtxote, hartzeko. Hola? Hori, bai, beste tenedore bat hartuko dut, buelta emateko. Bai. Indar pixka gehiago matia nahi, o karameloak igual kolori hartuko dio. Ez, holantzik. Ez da, Hola, apurtxo, sinpresi suabe, gabe. suabe. Hori da. Bitartinengo da, zera, pudine, eta Ondo guaz. ondo guaz. Ondo Vale. guaz. Zeu zai goxua. Amazola maiukize bigundu inken da purtsu bet. Bai. Gero doana dekorazioa, ba, beran ebren frutetxuek eta maiukizek eta dana, ekartzen duzkuz esterrek eta sekunek, dekie Merkabila bauen postuet berdurena, Bai. udondo, frutas udondo. Bai. Deureri hartzetzeko, dana honek frute zera raroak, perejil rizau, Mira. lechugas de roble, loio. Nio kasu honetan biak etortzen dira zuen anamor gaino, ozeakin, ez? Ero geutxaten gara bile, ero epe bai ekartzen bai, duzkue. Bai. Bueno, ja, igual ja pudine... Pudina... Begiratu nuen nola dijoan. Zau ja hartzen dau ja... Nik uste dut hau listo. Bai, listo dau. Bai. Bitu. Hola, bitu. Bai, ez da? Bai. Ja hartun du kolorie. Pixka guztien dut. Itzali. Listo. Ui, oiek, listo, ez da, teatzeko, Bai, haue, bai. Ja inde como Bai, hemen dakazu plato bat. gelatinatxue zerien, azukeri Hor eta... bertan utziko dituzu itzalita, o bestela honea pasatzea. Bertatik engu gero... Bertan bortan itzalita utziko. Bai, dauela... Vale. Hola? Txen, hau, ate, boet, kontuz, kanpoan. Bai, hori... Bai. Oinatara ingo moldetik. Zertun gutzeko kutsillo apurtxu bet. Harina batateko. Bai.
utzeko platera. Eta mungotzeko buelta. Ai, ze polita, ze karamelo, tonu polita eman diozun. Bai, ez da? Karamelo, bai. Bale, ba, oin ja, enplateo ingo. Etorri honea hobeton, bertatik Bai, berta. amintxe. Plater honetan. Bai. Iskineko trontzu ez dugu ipiniko, ez da? Bai. Ela erdiko amingo politagoa, ez da? Bai, politoa, bai. Holan. Bai. Hola. Nik dastatzeko nahi erdiko. Ondo bauaz. Goruz begira horrela? Holan. Ondo. Zati Hola. dara, Aurretik eko. Doi minutzekuz. Bai. Kollaratxo bategaz. Ja berak gelatinatxo gartun dugu. Gorputza hartu du. Dana. Halaxe. Doi Erde puntu minutzekuz bat. frutetxo. Ezterrek ekarritako dekorazioa. Bai, hor gizin ziren Bilbon lehenengoak gizin zinak karten oloko... Olako badazki desberdin hauek, ezta? Desberdine. Bai, frutak Bai. eta... Mango eta bedar- fruta de la pasión Bai, da, hori dana. Bai, Dana deki olokoa. litxi eta badia Bai. horretu, ezta? Gaur egun errexo dira aurkitzen fruitu horiek, baina lehenengoak zuk izan da bezala norbaitek izan bertzuen, eta beraiek izan zian. Bai. Lehen minutzeko mentatxo, Zenba kolorez, ze polita, ze alaia. Ezta? Bai, bai. Listo? Hemen gaurko bigarren platera eta aste guztiotako azkena. Berala gatoz, gure xefaren azken ukituak izan da. Zagarra zuritu, zatitu eta uretan egozi. Arrautzak, azukrea, zagar egozia eta esnegaina nahaztu. Karameloa egin eta moldean jarri. Nahazketa gehitu eta labean zartu. Marrubiak, azukre eta uretan gozatu. Dastatzeko momentu iritsi da. Azken puntuazioa. Ea nolakoa den. A ber. Puntuazioa politaldetikan, 10. Da sabori? Hori aguan zango. Presentazioen bezain bikaina.